Ez omen dute gezurrek esaten eskuko ispiluek, ez entzira garbiek ez, botila ustuek. Denetan leialena komendira eskuko ispiluak, egia optiko osorik eskaintzen ez badutere. Gertaliteke esakelan edo tapoltsan daramagun ispilutxoa, teman ibiltzea. Ez dakusagun geure alderdiren batekin. Eta gezurretan narizegula irubitzea. Ez omen dute isla bera izurtzen eskuko ispiluek, ez aho arrotzek, ez, isiltasun ezagunek. Nire miraltxagoek adibidez, biluzik dabiltza zuen begien aurrean. Lasai aukeratu hortaz, nola agertu, zeri erreparatu, zeinetan ikusten duzuen, zeuen burua, hobekien.